Eguerdion, ongi etorriak fededunok, ongi etorriak Jesusen deia nolabait entzun duzuelako. Gure herriek gaur bizi duten eraso askoko borroka ilun honek, izan ditu aurreko eta antzeko adibideak. Jesusen garaian juduek eta samariarrek bizi zuten borroka esate baterako. Gure barruko goze egarriek nola asmatu ezinik gabiltz gaur. Ta ara iturri ondoan Jesus, egarrituen zai, hori da gaur liturgiak eta karkigun irudi ederra. Bizitzako arazo eta kezkak ahaztu eta baztertzeko aitzaki errezak asmatu hoi ditugu gehiegitan. Halako eztabaidatan galtzen gera egiazko arazoak ahaztutzeko. Gure ardugara gabekeriak eta gehiegikeriak estaltzeko erlijioa ere erabili ohi dugu askotan. Itxura gutzeko gure otoitzaldi eta liturgietaz ohartarazi nahi gaitu evangelioak gaur. Egiazko gurtzaileak aita espirituz eta egiaz gurtuko dute. Gure jokaera eta kurtza okerren barkamena eskadezaiogun bihotz zabalez zai daukagun jainkoari. Zutik jarri eta kanta dezagun. Jauna zure deiontza heldu da herrira, ta zure fededunak martxan jarri dira, ilunpe gaiztotatik argira. Penitentzita damuz galizun mangora, ibil pauso apalez badakigun nora, argiz posten gaituen bazgora. Maite duzun eskaintza elkarren ardura, gure maitasun lanak zuzaitu helbuga, zure gainaren Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesus da betiko biziraino darion ur iturria. Jesus da munduaren argia. Jesus da bizi eta piztuera, berarengan sinesten dutenentzat, beraren grazia zuekin. Gure espirituarekin. Senideok, maite gaituen jainkoaren aurrean, aitor dezagun gure bekatua eta eska dezagun errukia. Aitortzen diot jainko guztiz ahalsuari, eta zuei ere bai nere senideoi, bekatu egin dudana gogapen hitz eta egitez, eta egin beharrak ez eginez. Bai, bekatari naiz. Horregatik eskatzen die Andre Maria beti birginari, aingeru eta santu guztiei, eta zuei ere bai nere senideoi, otoiz egin zaiozuela nire alde, jainko gure jaunari. Erruki dakigula jainko guztiz ahalsua, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Erruki jauna, erruki jauna,
Cristo erruki. Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, on guztien iturria, baraua otoitza eta erruki egintzak ipini dizkiguzu geure bekatuen sendabide. Begira bihotzonez geure auleria aitortzen dugunoi, eta bizkor gaitzazu zeure erruki handiaz, bekatuaren zamapean aurkitzen geranuk. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Irteera liburutik hartuko dugu lehenengo zati hau. Eta doan morrontza batetik askatua izan den herria, askapenaren ondoren eman duen lehenengo pausoan betiko okerkerietan erortzen da. Gurekin ote dago jainkoa, galdetzen du herriak. Entzun dezagun irteera liburutik zatia. Irteera liburutik. Egun haietan herria egarri zen, eta Moisesen kontra marmarka ari zen. Honetarako ateral gaituzu Egiptotik. Gu gure seme-alabak eta abereak egarri ziltzeko? Moisese deiadar egin zion jaunari. Zer egin behar du nik herri honekin? Harrika emango didate laster. Jaunak erantzun zion Moisesi. Jar zaitez herriaren aurrean, eta eraman zeurekin herri arduradun batzuk. Hartu eskuan Nilo ibaia jotzeko erabilitzen nuen makila eta zoaz. Han zeure aurrean izango nauzuni, ore mendiko arkaitz gainean. Arkaitzaio eta ura sortuko da handik, herriak edan dezan. Hala egin zuen Moisesek Israelgo ardura den ardean. Tokiari Masa eta Meriba, hau da, tentaleku eta ausileku ezarri zion izena. Han berari aurpegi eman eta jauna tentatu zutelako esanez. Gure artean dago jauna, bai ala ez. Jaunak esana Eskerrak zuri jauna. entzun guztiok jaunaren hitza, ta ez gogortu zuen bihotza. Entzun guztiok jaunaren hitza, ta ez gogortu zuen bihotza. Zatozte giogun pozoiu jaunari, pozirrintzi salbatzen gaituen arkaitzari. Aurkezkak izkion eskerrak emanez, egiogun jai txalo eta kantuekin. Denok, entzun guztiok jaunaren hitza, ta ez gogortu zuen bihotza.
zatozte gurtu dezagun pauspezturik, belaunika gaitezen egin gaituen jaunaren aurrean. Bera bai da gure jainkoa, eta guark larroturiko herria, haren zainpeko hartaldea. Entzun guztio, jaunaren bizan, ta ez gogortu zuen bihotza. Kristorengana biltzen geralako pekatua gainditzen badugu, heriotza ere gaindituko dugula ziur egon zaitezte, esango die San Paulok erromatarrei. El cristiano es el hombre de la esperanza y su aportación a la liberación humana es el estímulo producido por esta misma esperanza. Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, jainkoak fedeagatik zuzentzat hartu gaituenez gero, bakean gaudearekin, Jesu Kristo gure jaunari esker. Honi esker, sinismenaren bidez eman digu jainkoak grazi egoera honetan bizitzea, eta harro gaude jainkoaren aintza iritsiko dugun itxaropenez. Itxaropenak ez du huts egiten. Jainkoak bere maitasuna isuri baitigu bihotzera, eman digun Espiritu Santuaren bitartez. Izan ere, oraindik bekatupean indargabe geundela, Kristo jainkoak erabakitako garaian gaiztoen alde hil zen. Nekez onartuko luke norbaitek persona zuzen baten alde hiltzea. Hala ere, persona on baten alde baliteke norbait hiltzeko prest egotea. Baina Kristo artean gu bekatari ginela hil zen gure alde. Honela erakusten du jainkoak guri digun maitasuna. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Gizakiei egin duten guztia argi ikustarazten dio da egiaz salbatzailea. Bere barruan eta bere dokumentuetan gordetzen den Elizak bere sortzailea saldu egiten du. Salbatzailea erne dago beti bizi gaizkien gizakien egoera ikusteko eta maitasunez ulertzeko. Evangelioak ederki erakutsiko digu Jesusen jokaera jatorra eta zintzoa. Borondate onenaz ireki dezaiogun bihotza Jesusen hitzari, zutik jarri eta aleluia bestuz. Abestu dezagun. Zure hitza jauna mintza bekit. Zure hitza jauna mintza bekit, etorkitri neuri zeukezari. Zure hitza jauna ditut Jainkoz radin gerta,
honekin, eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Joanen liburutik, aitzazorik gauna. Aldi hartan, iritsi zen Jesus Sikarri izeneko Samariako hirira. Antzinean Jakobek bere seme Joseri ondaretzat emandako lursailetik hurbil. Han zegoen Jakoben putzua delakoa. Jesus, bideaz nekaturik, putzu ertzean eseri zen, eguerdi ingurua zen. Ikasleak hirira joanak ziren janaria erostera. Hortan, Samariako emakume bat etorri zen putzura hurbila. Jesusek esan zion, Emadazu edaten. orduan emakume samariarrak esan zion, Nola zu, judu izanik, eskatzen didazu edatekoa niri? Samariar naizen honi? jakin behar da, juduek eta samariarrek ez dutera elkarrekin harremanik. Jesusek erantzun zion, Jainkoak ematen duena ezagutuko eta edatekoa nork eskatzen dizun jakingo bazenu, zeuk eskatuko zenioke berari eta hark ur bizia emango lizu. Jauna, ez daukazu ura zerez atera eta putzua sakona da. Nondik aterako duzu? Beraz, ur bizi hori? Geure aita Jakobek utzi zigun putzu hau, eta bertatik edan zuten berak, beraren seme-alabek eta berek. Ura baino handiago alzarazu. Ur honetatik edaten duena berriro ere egarri izango da. Nik emango diodan uretik edango duena ordea, ez da sekula egarri izango. Zeren nik emango diodan ura, betiko bizia darion iturburu bihurtuko baitzaio barruan. Jauna, emaidazu ur horretatik. Berriro egarriz nadin. Eta ona uretara etorri beharrik izan ez dezagan. Zoaz etxera, dei egiozu zeure senarrari eta itzuli ona. Ez dut senarrik. Ongi diozu ez duzula senarrik. 5 izan dituzu, eta oraingoa ez duzu senarra. Horretan egia diozu. Jauna, profeta zarela ikusten dut. Gure gurasoek mendi honetan eman zioten kultu jainkoari. Zuek judu hau berriz, Jerusalemen eman behar zaiola diozue. Sinets iezadazu emakume. Badator ordua, ez mendi honetan, ez Jerusalenen, aita adoratuko ez duzuena. Zuek, Samariarrok, ez dakizue zer adoratzen duzuen. Guk badakigu zer adoratzen dugun. Salbamena juduongandik baitator. Baina badator ordua, hobeto esan, heldu da, egiazko adoratzaileek aita egiaren arabera eta espirituak eraginda adoratuko dutena. Horrela adora dezaten nahi du aitak. Jainkoa espiritu da, eta ura adoratzen dutenek egiaren arabera eta espirituak eraginda adoratu behar dute. Badakit, Mesias, Kristo alegia etortzekoa dela. Eta hark etortzean gauza guztiak agertuko dizkigula. Neu naiz, zurekin mintzo naizen hau. Une hartan, ikasleak iritsi eta harritu egin ziren Jesus emakume batekin hizketan ari zela ikustea. Hala ere,
inorretzen ausartu galdetzera zer nahi zuen edo zertaz ziarduen emakumearekin. Emakumeak suila utzi, hirira itzuli eta esan zion jendeari. Zatozte, egin dudan guztia esan didan gizon bat ikustera. Eta ez ote da bera Mesias. Jendea hiritik irten eta Jesusen gana joan zen. Bien bitartean, errekuka ari zitzaizkion ikasleak esanez. Maixu, jan zerbait. Badut nik beste janari bat, zuek ez dakizuena. Ikasleek galdetu zioten elkarri. Norbaitek ekarri ote dio jatekoa? Nire janaria bidali nauenaren nahia egitea da, haren salbamen egintza burutu arte. Ez alduzue esaten zuek, 4 hilabete barru uztaroa dugu. Horra bada nik esan. Jaso begiak eta ikusi garisoroak uztarako horituak. Dagoeneko igitaria bere saria hartzen ari da, eta betiko bizirako fruituak jasotzen. Nola ereilea, ala igitaria, biak poz daitezen. Honetan bai betetzen dela esaera. Batek erein, besteak uzta bildu. Zuek landu ez duzuena biltzera bidali zaituztet nik. Besteak nekatu dira lanean, eta zuek jasotzen duzue haien nekearen fruitua. Hiri hartako samariar askok sinetxe zuen Jesusengan, emakumeak emandako testigantzagatik. Egin dudan guztia esan dit. Beraz, samariarrek Jesusengana etorri zirenean, beraiekin gelditzeko eskatu zioten Jesusi, eta 2 egunez egon zen han. Jesusen mezua entzutean, askoz gehiago sinetsi zuten, eta emakumeari esan zioten. Orain ez dugu zure esanarengatik bakarrik sinisten. Geu entzun dugu, eta badakigu egiaz, hauxe dela munduaren salbatzailea. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Zure hitzak jauna, bizitza da, idazturitz horren ahoska da. Zure hitzak zeure txinbarka da, zakizkitzen ersuta lamata. Kristausen ideok, dagoeneko garizuma betean gaude, paskorako bide erdian. Aldi honetan nabarmentzen dugun eginkizuna badakigu, bihotza berritu. Hau da gure betiko zeregin handia eta bakarra. Bihotz berriz eta osoz, jainkoa eta lagunurkoa maitatu, edo maitatze bidetik ibili. Bihotz berritze honetan gure indar guztiz aritzeko, joan den igandeko evangelioan jainkoak esan ziguna gogoan izan behar dugu beti. Hauxe da nire seme maitea, hau dut atsegin, entzu jozue. Horretarako aukera ezin hobea dugu gaurko evangelioan. Gutako bakoitzak ere, Samariako emakumeak bezala, Jakoben putzu ertzean dugu ustekabeko itzordua Jesusekin. Handago bera, bideaz nekaturik,
eserita. Eguerdia da. Hortan, Samariako emakume bat dator hurbila. Hemen, aurrera egin aurretik, ohar inportantze batzuk. Biblian, putzu ertzak emakume ezkongaiak aurkitzeko guneak ziren. Beste ohartxo bat, putzura hurbila joateko garai egokia, ohikoa, goiza edo arratsaldea da, eguzkiaren berotik libratzeko. Eguerdia ez garaia da, putzu ertzean egoteko. Beste ohartxo bat, hurbila taldeka joan ohi ziren emakumeak, ez bakarrik. Eta gainera, juduen eta samariarren artean etsaigo handia zegoen. Ohar hauek, Jesusen eta emakumearen arteko topaketaren berezitasuna erakusten digute. Hor, arau eta ohitura bat baino gehiago hausten dira. Ohitura moralak, kulturalak eta abar. Horren bestez, gatozen topaketara. Lehen hitza Jesusek ateratzen du, emadazu edaten. Bere oinarrizko beharra egarria agertuz hasten zaio Jesus. Emakumeak berriz, nola zuk judu izanik eskatzen didazu edatekoa niri samariar naizen honi? Ez dio harrera honik ematen, baina Jesusentzat horrek balio du. Elkarrizketa hasteko eta luzatzeko. Badaki emakumea ere egarriak ekarri duela putzura. Biak daude egarri, Jesus eta bera. Uraren egarriz eta beste zerbaiten egarriz ere bai. Jesusek erantzuten dio, jainkoaren doaina zein den eta edatekoa nork eskatzen dizun jakingo bazenu, zeuk eskatuko zenioke berari eta hark urbizia emango lizuke. Hitzokin Jesus poliki-poliki bere burua ezagutzera ematen ari zaio emakumeari. Eta aldi berean, Jesusek urarena baino egarri sakonago bat erakusten dio. Emakumeak bera Jesus ezagutzeko eta urbizia eskatzeko duen egarria alegia. Emakumeari jakin mina piztu nahi dio, baina batez ere barnean ezkutatuta dituen egarri sakonagoak azaleratu nahi dizkio. Emakumeak esaten dio, jauna, ez duzu ura zerekin atera, nondik atera behar duzu urbizi hori? Gure aita Jakobek eman zigun putzu hau, ura baino handiago altzarazu. Jakin mina piztu zaio, eta nolabait egarri sakonagoak mobitzen ere hasi zaizkio. Aurrean duen solaskide juduari urbizia nola eta nondik atera lezaken galdetzen dio. Jakob gure aita baino handiagoa ote den galdetuz. Jesusengan sinestea ez da itsu-itsuan sinestea. Fede jatorrak zilegi ditu aurretik galdera bat baino gehiago, zintzotasunez egin ezkero. Beharrezkoak ere badira. Jesusek erantzuten dio. Ur honetatik edaten duena, berriz ere egarritu egiten da. Nik emango dudan uretik edaten duena, ordea, ez da gehiago egarrituko sekula. Betiko bizia darion iturburu bihurtuko baita harengan. Gero eta hitz handiagoak ari da esaten Jesus. Guztiz erakargarriak edo zenbaitentzat
zorakeriak. Orduan emakumeak, jauna, emadazu urrori, berriro egarri ez nadin, eta ona hurbila etorri beharrik izan ez dezadan, eguerdian. Azkenean, emakumeak Jesusek eskaintzen dion ura eskatzen dio. Hori nahi zuen Jesusek. Ondo egin du urrats hori ematen emakumeak. Naiz eta oraindik baldar eman duen pauso hori. Baldar diot, ze emakumeak Jesusek eskaintzen dion ur miragarria bentaja praktikorako bakarrik nahi baitu. Horregatik Jesusek ez dio erantzuten berehala, torizu nire ur bizi hori, ez oraindik ez. Beste hau erantzuten dio Jesusek. Zoaz, deitu zeure senarrari eta itzuli ona. Emakumeak ez zuen horrelako eskakizunik espero. Orduan emakumeak, ez dut senarrik. Eta Jesusek, ongi esan duzu, ez duzula senarrik, 5 izan dituzu, eta oraingoa ez duzu senarra. Puntu honetara iritsi nahi zuen Jesusek. Jesusek ez du lotsatu arazi nahi emakume hau. Bakarrik emakume honek ezkutuan duen egarriaz jabetu arazi nahi du. Ze egarri du emakume honek? Maitasunaren egarria. 6. laguna du berarekin, maitasun bila. Eta, baina ez du senarra. Jesusek honetara garamatza gutako bakoitza. Zertan bizi dugu maitasunik eza. Hori da gure egarri sakona. Denok erabatera edo bestera disimulatzen duguna. Eta nolabaiteko ordezkoz bete nahi duguna. Baina ezin dugu. Eta Jesusek horretarako eman nahi digu bere burua ezagutzera. Nik dakarkizuet egiazko senarra. Nik dakarkizuet egiazko maitasuna. Ur bizia. Ezin gara gehiago luzatu. Bukatzeko, Jesus bidelari dabil gure inguruetan, gure herrietan, gukak bizigeran tokietan. Jesus bidelari dabil, ez dabil bakarrik eta ez da batez ere gure elizetan. Bakoitza gure Jakoben putzura joan ohi gara gure azaleko eta ezkutuko egarriz. Zorionekoak gu, Jakoben putzu hauetan, gutxien uste dugunean, judu ez ezagun hau, Jesus, aurkitzen badugu. Eta zurekin, nirekin, solasean hasten bazaigu. Emadazu edaten. Egin dezagun gure fedearen aitortza, kredoa esanez. Sinesten dut jaungoiko aita ahal guztidun zerurren egilea. Sinesten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna. Espiritu Santuaren egilez sortu eta Andre Maria Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua. Gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena.
zeruetara igo eta jangoiko aita ahal guztiunaren eskuinaldean jarrinik dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Dei egiogun ur bizien iturri den Jesusi, eta eska diezaiogun geure alde eta gizon emakume guztien alde. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Munduan eta gure herrian agintea daukaten guztien alde. Egiazko bake eta elkarbizitzaren alde egin dezaten, egian eta justizian. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Bataioa hartzeko prestatzen ari diren gazte eta helduen alde. Bere barru sakonean kristau izatearen poza senti dezaten. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Sufritzen ari diren guztien alde, gure gaixoen alde, munduko zenbait herrialdetan sufritzen ari direnen alde. Jainko aitaren besarkada berritzaileak, beren sufrimentuan barne bakea eman diezaien. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gu guztion alde eta Eliza osoaren alde. Garizumako garai salbagarriak berri gaitzan eta hartu dugun fedea sakontzen saia gaitezen ahaleginez. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Entzun, Jesus jauna, eskariok eta erruki zaitez gutaz eta mundu osoaz. Betor zure erreinua, jainko eta errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jakingo duzuen moduan, Arantzazuko santutegiak elkarrekin bila izeneko proiektu sozial bat ipini zuen martxan 2014ean. Frantziskotarrek eta laiko talde batek bultzatuta. Gizartean txertatzeko eta bizimodu duin bat izateko zailtasunak dituzten personei laguntzeko ekimena da. Martxoak eta urria bitartean, 3 eguneko egonaldi bat eskaintzen diegu talde hauei. Beraientzako inolako diru kosturik gabe. Eta egun hauetan, aisialdia eta heziketa aukera ezberdinak eskaintzen zaizkie. Aurten ere, martxoan emango zaio hasiera proiektuari. Honek kostu bat dauka jakina. Eta frantziskotarren eta erakunde publikoen laguntza jasotzen ditugun arren, hori ez da nahikoa kostu guztiari aurre egin ahal izateko. Hori horrela izanik, urtero bezala Garizumako igandeetan zuen laguntza ere eskatzen dugu. Horregatik, orain egingo den diru eskea pertsona hauei laguntzeko izaten da.
Eskerrik asko zuen esku zabaltasunagatik. Senideok egin dezagun otoiz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Eta gizakia salbatzeko. Jaun errukitsua, sakrifizio honek irits diezagula, zure barkamena eskatzen ari garenoi, geure senidei barkatzen jakiteko grazia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna kantauzkago, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Guk zuri eskerrak ematea nahi baituzu, penitentzia eginez eta janedanetan neurria hartuz. Horrela, gure bekatari arrokeria ezirik eta gose direnei jatekoa emanez, zure bihotz zabalaren antzeko izan gaitezen. Horregatik, aingeru guztiekin batean, bihotz batez gorespen hau kantatzen dizu. Santu, santu, santua, ire
Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarren. Hau da sinismenaren misterioa, zure gurutzeta piztu beraz, munduaren salbatzaile zarena, salba gaitzazu, Jesus jauna. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzat. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta zure herria den eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Dobatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorentz zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko baita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zarena, saltu izan bedi zure izena, etorrenik zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala gurean.
gaitzazu, jauna, gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker begatutik garbi bizi gaitezen, eta estubaldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak osp eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizue, neure bakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukin jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena, ur bizia guretzat duena. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu izbat eta sendatu naiz. Ardoak bedez guregan hartzean, Jesus hartzen du. Kanta dezagun denok. Ardo
gizon galduok orain zenbegera. Ogi ardoa pedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean, orain dezagun baitatu gintuela denak burutzea. Egin dezagun otoiz. Betiko salvamenaren agiria da, jauna, lur honetan jadanik hartu dugun zerutar ogia. Egizu, orain sakramentuz ospatu duguna, egintzetan bete dezagula. Jesu Kristo gures jaunaren bitartez. Amen. Egiazko gurtza jainkoaganako itxaropena da. Jainkoarekin harremanean jartzen gaituen janaria dauka Jesusek. Janari hori bidali zuenaren nahia egitea da. Bere gorputza eta odola gure egarrien asegarri ematen digu. Maiberaren inguruan esertzea eta egiazko oparia elkarrekin ospatzea da Jesusek erakutsi digun bide zintzoa. Beste bat arte, nahi duzuen arte, izan usteon eta itxaropen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeika zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakean,